Bueno, gaur Donostiara etorri gara. Eta gure asmoa da, Pasaiaraino jutea. Julia menditik, ez da Garasi? Bai. Ea lortzen dugun. Hortik menditik gore gober dugu, orain Donostiako Futbola zartzaren aurrean gaude. Eta, bueno, a ver, ondo goazen, apa Garasi? Wow. Oso polita da, Venga, oso ondo goaz, Garasi. Venga, nondi? Ezkerretik gora. Como dic? Venga, mano. Venga, Garasi. Ikusi ondo. Apa, txapeldun. Wow. Hori, ezkerretik. Hartu ezkerretik. Garasi. Yapa. Baina ezkerrela, gora! A ver, abantzi izango dut. Hoi doazen lekutik. Ara bera. Wow, Garasi! Hortxe, ufa, ze polita, Wow. Super polita. Hor dakago bide bat. Bide polita, Déjame hacer el niño. Guau. Qué guapo, tío. Ondo, Garasi. Kontuz hemen, Hori da, oso ondo, Garasi. Venga, oso ondo, venga, dopa gora. Hori da, Garasi, oso ondo, venga, dopa gora. Ahora el dos único, venga. Venga, eman. Esa. Ahora, ahí está. Ahora sí no voy. Venga, ondo, Garasi. Venga, oso ondo. Hori da, Garasi. Oso ondo. Buah. Qué polita, tío. Buah. Oso ondo, Garasi. Segi, horra eskatu frenoa, Garasi. Jetxi, eta gero frenatu. Venga, pasatu hori. Oso ondo, Garasi. Hori da. Oso ondo, Garasi. Kontuz, Garasi. Wow. Hori da, segi. Hori da, Garasi. Oso ondo. Kontuz horre, venga, eskatu frenoa eta gero. Ipurdi atzera, Garasi.
saiestu adarrak. Venga, goitik, hori da. Venga, segi. Hori da, oso ondo, venga. Goitik, Bora. Hosi da. Wow! Txapelun, bota bostekoa. Guapo! Arasi, hemendik. Sartu hemendik, hosi, errepide ondotik. Venga, sartu errepide ondotik. Venga, aurrera edo eskerrera, zuna edo zuna. Venga, ondo. Hori da. Onain heldu ginen, ez da? Goazten duzu? Segi aurrera orain. Ondo goaz. Herrian. Jose. Bai. Ondo gale. Zueren. Venga, zurezetik noa. Venga, oso ondo garasi, ipurdi atzera. Hori da, arditik, jarretu. Oso ondo, segi hori, venga. Bai. Oso ondo garasi. Atzeko frenoa bakarrik, hori ez, hau. Bai. Hostias, hori da, esoa lusatu. Atzeko frenoa, Hori da, garasi. Segi. Hortik, venga. Segi, ipurdi atzera, garasi. Ni zurezetik noa, bale? Opa, oso ondo, garasi. Oso ondo indozu, Venga, segi, eskumatik. Gora, eskumara. Hori da, frenatu gabe. Hostias. Ondo, garasi. Nik uste gaitxiko bazela mendik, eskerretiko beto zala. Oinez. Ega, segi garasi. Apa, txapeldun. Ua! ¡Se me mató! Apa, txapeldun. ¡Se me mata, hijo! Venga. Ondo, garasi, segi. Segi, hori da. Epa! Apa, oso ondo, segi. Gobon, epa! Venga, segi horrera. ¡Se me mata, hijo! Hori da, garasi, segi. ¡Se me mató! Astiro. Venga, garasi. Hori da, goitik, oso ondo. Hori da, garasi. Ondo. Segi, garasi. Venga, baja izten duzun hori. Repideraino. Venga. Hori da, garasi. ¡Epa! Pasen araño, vista araño. Venga. Oso ondo, garasi. Hombre, aparte, sabía que veníamos al faro, pero lo que me parece raro... Wow. Bota bostekoa, garasi. Hortxe ikusten daia portua, horra berak etxe barra. Horra berak, portu horrek. Ondo, erresa da? Hau da, bide zaila hau da. Vale, horatzen duzu, aldo zuna, Venga, horrezkeretik, estiro, oso ondo, garasi. Oso ondo. Wow. Apa, txapeldun.
segi hortik. Oso ondo garazi. Ja, ama! Zaila, ez? Oso zaila da. Ze pena. Guazen. Venga, horrela. Kontuz, Hasi jausik gabe horrik, Aldozu? Nusean behin apoiau, hori da. Oso ondo garazi. Ondo garazi. Jarak, alba ondo, zuk esan. Handia dira? Venga, oso ondo garazi. Toma! Kusi, gelditu. Oso ondo garazi! Heldu gara! Apa! Bueno, garazi, lortu dugu, Donostiatik Pasaiara atorri gara. Pasai San Juan bestaldean, da Pasai San Pedro uste dela gu gaude lekua. Ze ondo! Ze ondo! Kusi. Eta oraindik dauz urrazpian horrek dauz ikertzen eta Gozen, amendik. Museo... Bueno, garazi. Bueno, lortu ondoren, Donostiara etorri gara. Itxaso aurrean, bazkaltzen. bai? Hamburguesa dara. Restauraten, esta aventura. Bai? Oso ondo.